Un, dos, tres, probando. Sí. Un, dos, tres, probando. Sí. Un, dos, tres, probando. Hola, buenos días a todos. Kaixo egun on denoi, orain aurkeztuko dugu atal ofizialeko lehiaketan sartzen den beste film bat. La Praktika du izena filmak, Martin Riedmanen filma berria, eta aurkezteko bere talde zabala dugu hemen. Hasiko naiz nire eskuinetik ezkerrera. Fernando Bascuñán, ekoizlea, Joaquim Safino, ekoizlea, Christoph Friedel, produktorea, Camila Irane, antzezlea, Martin Reitman, zuzendaria, Esteban Bigliardi, antzezlea, Jerónimo Quevedo, ekoizlea, Florencia Larrea, ekoizlea, eta Giancarlo Nasi, ekoizlea. Asko zaretenez gero, irekitzen dut galdera txanda, hemen badago galdera bat, lehenengoa. Hola. Kaixo, hemen nago. Zorionak filmagatik oso ondo pasatu dut. Eta galdetu nahi nuke ze harreman duzuen jogarekin, zergatik erabili duzuen joga film honetan gai nagusi gisa. Ea lehendik joga egiten zenekiten, bueno, zu libratu zara joga egiteaz. Bai, baina, bueno, lehendik bazenekiten edo nola hautatu duzue gai hau. Bueno, nik joga praktikatzen dut 1996tik eta praktika erregularra egiten dut gainera. Eta oso postura aurreratuak egitera iritsi zen, naiz horren pixka bat gutxiago egiten dut, denbora gutxiago dudalako. Baina betidanik joga praktikatzen dudanetik, beti pentsatu izan du zinemarekin hastea ondo legokela eta emaitza filma da. Estebanek ez zuen joga praktikatzen, proiektu honekin hasi ginenean, baina denbora izan zuen prestatzeko. Berak kontatu dezake, bai denbora izan nuen, eta eskoletara joaten hasi nintzen, eta pixka bat kontzentratzen jarrera batzuetan, beharrezkoa zirenak eszena batzuetarako batez ere buruarekin egiten dena san hori, eta gero ere ondo etorri zen. Paperean sartzeko, eta bueno, gomendatzen diot mundu guztiari joga egitea, oso intentsua da. Eta asko laguntzen dizu, bueno, hainbat hilabetez prestatu nintzen, gaina filmak bazuen, bere denbora desberdinak izan zituen, beraz, hastia izan nuen urte batzuk prestatzen joateko. Ni gaur, adibidez, hotelean jaiki eta praktikatzen egon naiz, bai. Egiazkoa da, bai. Bai, egia da zorionekoa, horrelako entrenamendu bat egin behar izatea filmate egiteko, bai, gomendagarria da, hau da. Nahiago dute joga praktikarazten dizutenak eta ez beste zerbait. Kaixo, egunon zorionak filmagatik, nik galdetu nahi nizueke antzezleen lanari buruz. Elkarrezketak errezitatzeko orduan, iruditzen zait, oso komplikatua dela, ze modutan egiten duten. Hau da, ez dakit hitza dena septikoa, baina, bueno, nik oso neutro ikusi dut, baina ikusle gisa, ez dakit une batzuetan barrea eragin dit, eta beste momentu batzuetan beste gauza batzuk, baina asko transmititzen dut. Dena hain neutroa denez, nola izan da lan hori aurrera eramatea? Galdera niretzat edo antzezlentzat? Zuk erantzun nahi duzu? Ez. Erronka handia da eta abentura handia da antzezlentzat, guretzat horrela izan da, filman parte hartu dugun guztiontzat. Ze nolabait, Martinek bilatzen du antzezpen maiztasun
jakin bat eta oinarritu egiten du tonu jakin batean. Berak testu bakoitzean tonu bat nahi du eta testuak entsaiatu egiten dira berak nahi duen tonu doinu egokia lortzeko, berak nahi duen soinua transmititzeko. Beraz, zuzendaritza aska dago bere aldetik, nola esan behar diren testuak. Hasieran ematen du askatasunak entzen dizula, edo zure aukerak moztu egiten dituela, bat dibidez eskuak mugitzeko eszena batean, edo efektuak sortzeko, baina nolabait antzezleek aurkitu duguna, hau da, nik lan egiten du lehen aldian, antzezpen tarte horretan, frekuentzia horretan mundu oso bat dago. Hau da, zuk askatasun osoa duzunean antzesteko, batzuetan hartzen dituzun erabakiak okerrak edo zuzenak izan daitezke. Baina, kasu honetan, musika frekuentzia hau da, eta frekuentzia horretan ere transmititu behar duzu, eta testuak zerbait transmititzen dute ere. Hau da, Martinen filmak ikusita, hasieran ematen du, hau zer da? Eta gero pixkanak ulertzen hasten zara, berak ze musika helarazi nahi dion ikusleari. Ez dakit ulertu zaidan. Bai, duela 2 hilabete, atzera begirada bat egin zitzaion Martini Buenos Airesen, eta zorionez, parte hartu nuen atzera begirada horretan, eta han antzezben estilo honi buruz hitz egin genuen. Martinen zinema, kultu zinema da Argentinan eta Txile, eta badago antzezpen molde bat bere filmetara lotuta. Eta zer ikusia du musikaltasunarekin hitz egiten, Martinen filmetan, badago musika komposizio bat bere buruan zer ikusia duen azuk esan duzun horrekin. Eta antzezpen modu bada. Txilen badira antzerki taldeak erreferentzia gisa bere refmaniarra den egiteko edo antzesteko modu berabiltzen dutena. Eta horrela umore zentzu propioa sortzen du bere zinearekin. Eta horrekin zer ikusia du. Oso maniarra da. Nik uste du zer ikusia du esaldiak azkenean istearekin. Ematen diotoke neutrori. Zer ikusia du, pertsonaiak ez dokate zalantzarik. Esaten dute dana zalantzarik egin gabe. Segurtasunez. Hau da, inolako edo ezer erantzi gabe, muletilari gabe. Hau da, inolako zalantzari gabe testua esaterakoan niretzat oso garrantzitsua da, garrantzitsua da testua zalantzari gabe esatea. Eta lan gehiena, ensegu horiek egitea da, hor testua ikasten dute, eta aldi berean enseatu egiten dira eszenak. Letra ikasten da, testuaren musikaltasuna, eta hori nik pentsatu egiten dut idazteko orduan, niretzat eszena hori da. Ni muntean nagoenean gehiago ajola zait erritmoari entzutea. Eszena ikusi eta jakin dezaket ondo dagoela erritmoa hori baldin badauka. Ea nik hori bilatzen dudan, horri islatzen den edo ez. Pregunta? Bai, hemen arratsaldean Julio Montesoro GPS audiovisualetik. Albatetik, galdetu nahi dizut Martin Reichman ea filmak zerikusia duen gaur egungo garai batekin, hau da dogmekin, ez? Hau da jarrera dogmatikoei jarraitzea. Naiz eta praktika libreak izan. Edo gizakia sartzen dutenak praktikan, yoga izan daiteke kasu honetan. Eta hemen hainbeste ekoizle daudenez, gustatuko litzaidake pixka bat konta dezatela nola izan zen ekoizpena film honetan, ze benetan nazioarteko produkzio bada zentzurik zabalenean ikusten dudanez. Hoixe. Dogmena, nik uste dut ez da horren beste dogma kontua, ze yoga ez da hartzen hain modu dogmatikoan nire iritziz filme honetan. Gustavo momentu batean yoga praktikatzeri uzten dio gimnasiora doa,
Eta gimnasiora joateak eragin berbera sortzen dio, jogak sortzen diona bezalaxe. Beraz, Gustavo segura ez derizten xama dira, segura ez du esperientzia mistikorik izan, hor badago harri bat teorian lebitatu egiten duena, eta baina nik uste dut dogmakoa horren beste ez dut ikusten, edo ez dut hainbeste kontuan izan nik idoia idatzi dudanean. Eta ekoizpen esperientziari dagokionez hemen badira adituak, eta beraiek erantzuten badute kontatu prozesu oso luzea izan zen. Lehenbizi Kristof, egon zen sartuta filman, duela 20 urte hasi zen nirekin lanean, adiskidea eta ekoizlea, eta betik babesten ditu nire proiektu guztiak, eta berak irakurri zuen lehenengo gidoia, izugarri gustatu zitzaion, gero Joaquin etorri zen, gero Florentzia etorri zen, Txiletik Giancarlo, Fernando, eta gero Jerónimo, beraz, bai. Eskerrak ematen dizkiet denei. Kristofek esan dezala zerbait, ordena kronologikoan. Bai, hitz egin dezaket ingelesez? Bai, itzelpena duzue. Bai. Martinek esan duen bezala elkarrekin lanean egon gara denbora luzean, eta noski Argentinan zuk behar duzu, beti laguntza ezin duzu lortu, beti Argentinatik beraz Europako laguntza ere behar da. Eta beraz gidoia normalean ez da dirudiena, eta Europako ikuspegian batzutan ez da erreza funtsak lortzea etzen batere erraza izan, beraz Europatik hori ulertzea, umorea batzutan ez zueten ulertzen, uste zuten etzela komedia, beraz batzuetan modu intelektuala komedia egiteko zela, etzen oso erraza saltzen hasieran, beraz denbora asko behar izan genuen finantzatzaileak lortzeko. Eta zoritzea txarrez hori gertatzen da, hau da guk gero eta herrialde gehiagok bat egin behar dugula, ze oso zaila da dirua aurkitzea. Eta askotan, hau da, Martin bezalako artista batek nahi baldin badu Argentinako film bat egin Txilen gertatzen dena, ez zen bat ere erraza izan guretzat dirua aurkitzea egia esan. Beraz, ez da erraza, baina, gu oso pozik gaude hemen egoteaz. Bai, zailtasun handiena izan zen komedia Txile gertatzen dela, eta ez da hain erraza, baina nik beti filmatu nahi izan dut Txilen, Txilera joan nintzen urte askotan yoga praktikatzea, yoga erretiro batea Txile iparraldean, eta hortik atera zen pixka bat filmaren historia. Eta, nik pensatu, Txilen filmatu nahi dut, eta lortu dugu azkenean. Bai, Txiletik esan dezakegu ohore handia izan dela, Martin izatea, gurekin izatea, guk nahi genuen askeak izan, eta historiak kontatu herrialde desberdinetan, pertsonaia desberdinekin eta kultura desberdinekin. Beraz, egia esan, atsegin handia izan zen, gure zatia egin ahal izatea. Bai, nik uste dut Martinen zinema oso berezia dela. Ze proposatu egiten digun oztopo ideologiko bat, eta orduan proposatzen digu ez gaitezela egidatu kuestio ideologikoengatik. Eta guretzat, Portugalentzat, hau izan da motivazioa, hau da film bat egin nahi genuen, ez dena ohikoa, hau da ez da gona denbora guztian gauzak proposatzen, dena beti ez da bakarrik bere definizioa ere kontan hartuta artista eta egile gisa interesatzen zitzaigun. Horrek motibatu du guk parte hartzea, hau da nola iraunarazi bere ahots propioa. Hau da, danik hasieratik, baina beti izan da zaila honen propaganda egitea. Eta jogaren bide hau oso polita da. Ze berak nolabait bere egiten du eta guri utzi egiten digun filmarekin, aurre egitea guk barruan dugun edo erabaki behar dugun horri. Eta horregatik iruditzen zait film berezia dela,
eta gure kasuan, uste du denok, egin ahal izan dugula. Denok elkarrekin, esker honeko naiz egia esan, parte hartzeagatik. Bueno, eta nik ere pixka bat hitz egingo dut, ni gu izan ginean azkenak proiektuan sartzen, Argentinako partean, proiektuan hainbat urtetan Gabriel de los Ríos garatu zuen, eta azken aldian guk bat egin genuen, aurrera ateralizateko lizentzia, filmaketa lizentziak, eta badakizue gaur egun Argentinan gaur egun film bat egitea erabat estatuaren laguntzaz ezinezkoa da ia. Beraz, nolabait, ez bakarrik filmaren alderdi nazioartekoak du zer ikusia hainbat ekoizleren laguntzarekin, eta Martinek sortu duen oi hartzun horrekin, eta beharrezko ezinbestekoa da guk fikzioa egin ahal izateko gure herrian. Ze bestela, egoera zentzu horretan oso komplikatua da Argentinan. Beraz, bi aldetik laguntza eman ahal izatea, eta gero ekoizle bikainekin lan egin ahal izan dugu, eta horrela atera ahal izan dugu filma hain nazioartekoan, galderan esan da bezala. Florentziak ez dakit zerbait erantzi nahi duzun? Bai, nik esan nahi du film hau nolabait eraikiz joan zela denon laguntzarekin, eta oso interesgarria izan da. Eta lehen Pumakin labur metri bat egina genuen, hemen egon ginen arrekin, eta Martineko baino asko zere lagun gehiago ditu Txilen, eta nire ustez antzez lehen esperientzia film honetan oso garrantzitsua izan zela Txileko casting gehienarentzat. Beraiek asko hasi ziren, denak ateratzen ziren esanez, esperientzia zailenetako bat izan zela beren bizitzan, baina gainera oso pozik. Eta noski oso pozik gaude emaitzarekin. Eta eskerrak eman ere Martini, jarreteko konfiantzagatik, bidaia honetan luzea izan da, baina oso ona. Pazientziagatik, bai. Bai. Kaixo, ni naiz berriro. Galdetu nahi nuke ea zailtasunik egon den jendearekin, mina bere burua zauritzen, arazorik esan duzue lurrikarekin, eta film honetan etzen inor zauritu. Ez animaliak, ez pertsonak, ez objektuak, etzen ezertxore puskatu. Bakarrik bionboa erori zen. Beste galdera bat hemen? Bai, egunon. Nik hitz egitezu pixka bat amaren nortasunaz garrantzitsua iruditu zait, badator, ez dator, etengabe agertzen da. Ze pertsonaia hau? Amaren pertsonaiak Gustabon Argentinan utzitakoa da. Argentinan bakarrik, Gustavo bakarrik bere ama mantentzen du hau. Eta Milta Posmeni da antzezle oso ezaguna Argentinan, hainbat pelikulatan lan egin dut berarekin. Gogo handia nuen berarekin berriro lan egiteko, eta esperientzia oso ona izan zen, Txilera eramatea egun batzutarako. Hau da, terremoto bat lurrikara izan zen filmaketarako, ze bera pertsona handia da, itzala du, baina oso simpatikoa izan zen bera izatea filman. Egiturak egiten ditu eta gero suntsitu ere aldi berean. Bai, hasieran, erdian eta amaieran agertzen da. Ematen du etengabe ari dela ama semea berreskunatu nahian, edo lagundu nahi diola, da pixka bat gegizko babesa eskaini nahi dio bere semeari, ama den aldetik. Eta, amak pixkatolakoak dira, ez? Bai, eraikitzaileak eta suntsitzaileak. Una pregunta, ¿verdad? Hola, soy Alicia García. Kaixo, Alicia García, F agentziakoa, asko parre egin dut, eta benetan eskertu egiten da nire galdera zentzu horretan doa, normalean, komediako sondartzen ditu publikoak. Asko ikusten dira, baina sari gutxi irabazten dituzte zinemaldietan, hori da errealitatea. Jakin nahi nuke zergatik hautatu zenuen komedia zure barne indarra garatzeko.
Eta gainera, zentzu horretan, humore lehor hori, idor hori, evidentea, eta hain barregarria dela, Buster Keaton erortzen da ustubide batean nork ez du barre egiten. Bueno, nire hori pasatu zitzaidan Txilen gainera. Bai, erretiro horretara jun aurreko egunean, gau bat gelditu nintzen lotan lagun baten etxean Santiago, eta pertsonia doan oso antzeko etxe batean, hor hainbat pertsona bizi ziren elkarrekin, batzeko neska bandik ezaguten ez nuena, eta esan zidan, jatetxera, guazen afaltzera. Jatetxetik bueltatu ginean, eta erori egin nintzen, zulo batean. Eta urrengo egunean, yoga erretirora joan nintzen, ibuprofeno bat hartu nuen, eta izotza jarri nuen, eta praktika guztiak egin alizan dituen inolako arazorik gabe, baina bai. Hortik dator pixkat historia. Barkatu baina, mikrofonoa erabili behar du. Terapeutak ematen du dena dakiela, baina ez dio ezer konpontzen. Bai, nik divertitu egin behar dut idazten, bestela alperrek da. Ez dakit, ni eszena guztietarako filmoetan pixka bat barre egitea behar nuen idazten nuen bitartean. Oroar, humore duen pelikulak egiten ditut, eta hala ere batzuetan komediak eska berezia da, baina esan dezakegu komedia izan dela. Batzuetan ez egiten dut komediatik, aurrekoan Dos Disparos saiatu nintzen komediatik ez egiten, baina ez nuen lortu. Lehengo parte komedia da bestea ez, baina hori da ni erakartzen nauen generoa. Eta baita ere, gustatzen zait, genero horrekin lan egitea, baina modu ez oso puruan. Hau da, ez amaiera polit batekin. Eta komedia beltza ez zait ere gehiagi gustatzen nahiago du komedia purua. Bai, Reitman estiloa, bai. Galdetu nahi dizuet ere, Jeronimori eta zuri ere bai. Atzo, bertan, duela ordu batzuk, zure herrikide batzuk protesta egin zuten, gainera zetorkielako kulturaren kontrako demonio bat. Orain komplikatua baldin bada, filmatzea dituzuen laguntza eskasekin, pentsa kulturaren kontra badagoen horbait baldin bada. Nola ikusten duzu zuen burua etorkizunean? Galderak pixkat osatu egiten du lehen esan dugun hori, orain komplikatua baldin bada egoera, kultura egoera eta finantzaketa egoera eskasi ikaragarria dago kultura nazionalean. Javier Milei izango balitz Argentinan presidentzia Hondamendia izango litzateke zebeak agindu zuena izan zen. Itxi egingo duela Zinema Institutua eta zinemarekin zerikusia duen guztia eta baita ere kultura laguntza guztiak eten egingo dituela. Beraz, presidente izatera irtzen baldin bada, bukatu eten egingo dira orain martxan dauden 25 proiektu. Atzo argazki bat egin genuen, baita ere zinemaldiko zuzendariarekin eta zinemaldiaren babesarekin 60 ekoizle zuzendari antzezle ditugu gure alde, gu instantzia bat egin dugu eta proiektu gaina mordoa daude martxan. Behar badak gertatu diteke datorren urtean proiektu bakar bat ere ez gauzatzea, bera iristen bali madaren dakaritzera. Nik gauza bat erantzina nahi dut. Argentinako zinema, argentinarrak babestu ditu, baina markada askotan Latinoamerika osoko filmak babestu ditu. Hau da, Espainiarrak ere finantzatu dira Inkarekin, beraz, babes paregabea izan da gure zinemarentzat eta uste dut borroka hau ez bakarrik Argentinakoa, baizik eta Iberoamerika osokoa eta espero dugu Espainian ere laguntzea. Hau da, Espainiako kazetari guztiak eta mundu osokoak lagundu dezaten presioa egiten, nazioarte mailan ulertzeko zinema ez dela bakarrik diru laguntza jasotzea edo ematea, baizik eta industria dela eta hazkundeare badela. Bai, ni ere bat ados nago nosi. Ez dut besterik eranzteko, eskerrik asko. Hor, hemengo, mutil hori. Bueno, espero dezagun ez dela okerrena gertatuko, bai, horregatik ari gara lanean, eta okerrena gertatzen baldin bada, behar dugu ere babesa. Bai, Martinek esan duen hori garrantzitsua da, hori askotan eztabaidatzen dugu.
arazoa ez da bakarrik konpontzen Javier Milei presidentea ez izaten, Argentinan arazo asko ditugu konpontzeko, hau da, zera gertatzen den kulturaren babesarekin, baina beti ministerio irekiekin izan nahi ditugu, eta ate bat irekiagotea guk sartu alizateko eta eztabaidatu alizateko. Kaixo berriro, ni galditu nahi diot zuzendariari, gidoilari gisa, duela gutxi definitu du komedia bitxi gisa film hau. Gidoia egitean zenbat buelta eman zenizkion gidoiari, egin zenitun bertsio asko, edo dana zuzenen atera zitzaizun, edo ze momentutan erabakitzen duzu filma amaitzen duen den lekuan zeni ikusle gisa sadiko sentitu nahi nuen. Segitu nahi nuen jakin ze gertatzen zitzaien protagonistari eta berriro ikusi nahi nuen zulora erortzen ustu bide hortan. Beraz, grazia egiten dugu horrelakoa gara. Beraz, horregatik, nola izan zen gidoia egitea? Gidoia, nik ez ditut bertsio desberdinak idazten, nik bakarra egiten dut, baina asko tardatzen dut bertsio horretara iristeko. Behin iritsita ez dut aldatzen, eta ez dut aldatzen ere ez filmaketan eta ez muntaketan. Arresko kutsua da, baina nik horrela lan egiten dut. Baina, nahiko denbora berri izan nuen gidoia idazteko. Ze nik trama ez nuen pentsatuta, baizik eta agertuz doa idatziala. Eta horrek bere denbora eskatzen du. Piezak enkajatu arte, eta zentzua izan arte, eta historio bat eratu arte, gehiago noa eszena, eta gero, hastena izan antolatzen, historio bat aurkitzeko. Beraz, 2-3 urte behar izan nuen gidoia idazteko, baina amaiera beti izan zen, hola, ez dut aldatu sekula, gainera erantzi nahi nuke ekoizle gisa, benetan harrigarria dela, ekoizle gisa, izugarria dela, Martinekin lan egitea, ikusten dezunean gidoia, nola filmatzen dezun, eta gero montatzen dezun oso leiala zaiora bere prozesuari, eta berak erabiltzen duen metodoa amaieraraino mantentzen du. Nik asko ikasi nuen horretan, sekula ez zitzaidan egokitu horrelako filmat egitea, hau da, koma hor dago gidoien, eta dago filmaketan, eta dago muntaian. Eta uste dut, askotan improvisazioa dagoenean oso ondo dago, ni ekoizle gisa oso ederra izan zen prozesuari ikustea, beraz eskerroneko hori ikasi nuelako Martinen gandik, hau da, zerbat regmaniarra asko ikasten da berarekin lan egiten filmetan. Hola, muy buenas. Kaixo, zorionak eman, yoga bezalako gaia ekartzeagatik zinemaldira, enbeditu handia du, asko gozatu du filmarekin, nik bastanga yoga praktikatzen dut, eta momentu batean bere arazoen konponbide bialtzen dute yogarekin, beraz, zu komentatu duzun bezala, protagonista gimnasiora doa eta maitza ona du ere, bai. Beraz, ni galdera da. Jendea, yoga praktikatu nahi duen jendea, beldur izango du zerbait eroriko zaiola gainera, ea nahi ote duzun, filma estrenatzen denean, zer nahi duzu, jendeak praktikatzea edo beldur izatea zerbait eroriko zaion gainera. Ikusatuko lehiatzea denak yoga praktikatzea, baina ez dakit arrakasta izango duan, ze ez dut lortu Estebanek praktikatzen jarraitzea, ze entrenamendu asko egin du, eta esan ez zer jarraituko duzu praktikatzen, eta uste dut ez dula egiten. Ez dakit. Espero dut baietz, baina ez dut itxaropen handirik. Beste galdera bat, hemen, lehen hileran. Zorionak denoi filmagatik, galdetu nahi diot, Martinin irakurri diot hau izan daitekela zure azken filma. Horrela esan zenuen eta zergatik ez hori gezurra da. Oso nekagarria da filmat egitea eta beti bukatzen dut oso nekatuta, beti esaten dut azkena izango dela eta konbentzituta esaten dut gainera. Norbaitek esnatu behar du oraindik. Baina ez dakit. Behar bada azkena da, oain egia esan ez dakit. Atzo eman zidan berriro filmatzeko gogoa, baina
estábamos muy preocupados porque kezkatuta geunden, decía que no quería ze berak esan zigun ez zuela gehiago filmatu nahi, eta ni baldin banaiz protagonista, azken filmeko protagonista banaiz, bueno, kezkatuta nengoen, arindu handia hartzen dut. Atzo esan baizun, aukera dagoela, agian berriro filmatuko duela. No, porque me metí al mar aquí en... Bueno, hemen itxasora sartu nintzen hemen Donostian Hondartzan, bideia luze bat egin ondoren, eta azkenean prozesuaren amaieran merezi du. Eta ekoizleak esan dutena, eta zinema egitea, eta finantzaketa lortzea, eta zenbat urte pasatzen diren, eta aurrera egiten duzu eta gero atzera berriro. Hau da, zuzendari bat ez da antzesle gisa, da Martinek egiten ditu film hauek, noizean behin, eta denbora hori dena proiektu horrekin buruan, eta kasu honetan bi kontinentetan ere mugitu behartzen, filmatzeko, hau da, film bat, bueno, beti da nekagarria, akitu egiten gara, asko gustatzen zaigu, maite dugu zinema, baina zuzendarientzat eta ekoizleentzat, baina, bueno, antzesleentzat behar bada arinagoa da, ez gaude finantzaketa zarduratzen eta arazoi zarduratzen. Eta ni bezain burugogorra den, oso burugogorra naiz, eta beti dena izan behar du nik nahi duen bezala. Ez baldin bada zehazkinik nahi dudan bezala, mundu guztiarekin borroka egiten dut horregatik, ez niregatik, baizik eta filmagatik egiten dut borroka, baina nahi dut izatea ni nahi dudan bezala, eta horren pixkat burugogorra naiz bai. Eta bukatzen dut akituta horregatik jogak lagundu egiten hau, itxasoak lagundu zidan bai. Ez dakit beste galderarik ote dagoen? Bueno, ez balin badago beste galderarik, nik galdera bat egin nahi dio zuzendariari Martini eta gainera Mahai osoari. Lehen Aliziak aipatu du Buster Keaton ustu bidean erortzen dan adibide jartzeko. Eta guk ere asko gustatu zaigu la praktikan da orain oso komedia zinikoak ikusten ari gara azken aldian, eta ematen du dena oso zinikoa dela, serrearekin lotuta, baina zure bezalako film bat ikusten duzunean, berriro aurkitzen duzu beste komedia mota bat oso pertsonala, baina pixka bat asko ikusten den komedia batekin bat egiten du, beste leku batetik planteatuta dago, ez du aserre eta zinismo horrekin zer ikusirik, beraz galdetu nahi nizuek ere horri buruz. Zergatik ekoitzi filma Martin Reichmanen filma izateaz gainera, gero ere kuriosia dudelako, zeintzuk dira zure referentzia komedia, ze jendek eragin dizu zenik Aliziaren antzera detektatzen dut oso gauza koreografikoa dagoela zinema mutuarena, behar bada Estebanek ere zerbait esan dezake, egin duen antzesle lanari buruz, Estebanek. Bai, humore fisikoa uste dut lehenengo aldia da egiten dudala erorketa Buster Keatoniar hori. Baina, bai, Buster Keatonen zinema hasiera bertatik asko gustatu izan zait. Beti izan da erreferentzia oso garrantzitsua niretzat. Eta virtuosismo horrekin gaur egun ere ezinezkoa da hori egitea. Eta nire referenteak gehiago joan dira Amerikar zinematik elkarrizketa dutenak, Howard Hawks, Preston Sturges ere bai, hortik doa gehiago. Hori da ikusi nuen lehenengoa eta hori interesatu zitzaidan. Ze nire lehen filmekia ez zuten elkarrizketarik eta hasi nintzen idazten elkarrizketa zuten filmak momentu jakin batetik aurrera, eta gero elkarrizketak oso gauza garrantzitsua bihurtu ziren, eta nik ikusten ditudanean Preston Sturgesen filmak sentitzen dut hor badagoela dei egiten didan zerbait. Eskerrik asko erantzunagatik. Eta gero gainea abiada hori, nolabait Martinek ematen dion abiada hori, eta efektu oso erakargarria egiten duena, hau da, gertatzen denaren atzetik zoaz humorean, beraz filma aurrera doa eta pixka bat ulertzen ari hasten zera ze gertatu den eta nolabait kurpil bat. Da, hori aztertu barko litzateken nola funtzionatzen duen, baina
testuen azkartasuna atzea eta oso azkardoa, ematen du nahi eta ez direla esaten, baina sortzen den umore, pixka bat geroago konturatzen zara, ez? Gertatu eta geroxiago konturatzen zara. Gu egia esan ez dugu sentitzen komedia batean antzesten ari garenik, hau da ez dugu nikola keinu bat egin kamerari edo zerbait esan nahi dugula toinu batean efektori sortzeko. Horrela esaten da eta horrela egiten dugu. Eta horre komedia sortzen du. Eta batzuetan usten duen, aurreko eszenak usten duen ondar horrek, horrek. Niri horrek engrazia handia egiten dit, eta konturatu berri naiz gauza batetaz eta jarraitzen dut. Atzekoaz barra egiten dut eta umorea metatu egiten zait garunean, benetan efektu kuriosoa da. Bai, eta garrantzitsua da ere ikusi duzuen, garrazia egin badizu eta barra egin baduzue filmarekin, uste dut kontzientekin, hau da, gaur egun komediak proposatzen duelen horren aurrean horri aurka egitea eta grazia sortzea eta ikusleak ondo pasatzea, horre komidatzen gaitu pensatzera, badagoela zinea egiteko beste modu bat, badagoela beste komedia bat, eta hori beti joan da Martinekin batera lehen filmetatik. Hau da, badagoela beste modu bat zinema egiteko eta eraginkorrak direla eta zoragarriak ere bai. Eta barkatu, zerbait erantzi nahi dut. Eta Kristofek esan du, hau da, zenbat kostatzen den film bat subentzionatzea, diruz laguntzea Europan. Eta beraz, guk dugun historia politiko ere hain zamatua, eta badira beste hainbat historio Hego Ameriketan daudenak, eta umore oso berezia dago Buenos Airesen, oso umore berezia Santiago de Chile, eta umorea eta komediak zerikusia dutenak ere gure tragediarekin, guk historia imengarria dugunez, eta nola harremantzen garen historia horrekin, baita ere umorea gure burua adieraztera emateko, eta finantzaketa ematea komediei edo Hego Amerikako umoreari finantzaketa ematea erakargarria iruditzen zait. Bueno, pues sí. Ez dago balin dago galderarik. Han beste galdera bat. Esta pregunta es para los actores. Galdera guantzez lehentza da, jakin nahi nuen ze erronka izan den beraientzat hain partikularra duen umorea, hain partikularra duten filme batean egitean. Eta Kamilak, egun batean bikoteketa du, gero beste batekin dago dena aldatuz doa. Nola izan da pertsonaiak zuzentzea, eta Estebanen pertsonaia batzuetan ematen zuen erdilo zegoela. Bueno, sí. Bai, erronka izan da, aipatu dugunagatik. Hau da, Martinen zinemak bere zigilu pertsonala du, eta zu gurdi horretara igo behar duzu. Bere atoian joan behar duzu, baina Martinek gidatu egiten zaitu. Zuk obeditu egin behar diozu. Hau da, hor ikusiko dugu zer gertatzen den, improvisatuko dugu, ez, berak oso argi dauka zer egin nahi duen, zer nahi duen. Eta zentzu horretan lana oso eutsi eta oso bideratuta dago, eta hori asko eskertzen da. Eta berriz ere, hau da, teknikar, maniar horrekin asko ikasten da, niri asko balio izan zidan gauza asko ulertzeko. Ez dakit zergatik, baina bai. Ni film honi esker asko hasi naiz. Eta uste dut ere Txilen egindako partean, erronka handia zela, ze Argentinar zuzendari bat Txilen oso errespetatua denean, ematen dizu bildur pixka bat, ez? Ematen du bere mailan egon behar dudala, ez? Baina ez dakit. Martinek Txile maite du eta Txilek Martin maite du. Eta oso ondo pasatu genuen filma egitean. Oso zoriontxok izan ginen eta oso ondo pasatu genuen. Nire filmaketarik atseginenetako bat izan da. Bai Txilen eta bai Portugalen, zati bat Portugalen filmatu zen.
Naiz eta ez den nabaritzen, alaxe espero dut, dena Txilen gertatzen baita, baina bai atsegina izan zen filmaketa, bai ekiporen aldetik, antzezleen aldetik, eta bai, ni benetan Txileko talde osoa, benetan zoragarria izan zen. Beraiek lan egitea suerte handia izan genuen, Martinek bere historia kontatu zuelako Txilen, guretzat ere parte hartu ahal izan genuelako Argentinako film batean, Martinen film batean zoragarria egia esan esperientzia zoragarria izan zen, asko ikasi genuen eta zoriontsu gara. Horregatik eskerrik asko, Martin. Bueno, pues vamos a dar por Bueno, hemen bukatzen da prentsa aurrekoa, eta bai, azken galdera egin dezakegu, hemen neska bat dago. Bueno, igual que antes Lehen hitz egin duzue zuen erreferentez, aurreko erreferentez, eta Estebanek aipatu du, beste film batzuk aipatu ditu, Latinoamerikako beste film batzuk, bere ustez honen inguruan daudenak eta ez daudenak hainbeste zinemaldietan, den zinema motagatik arinagoa behar bada, eta komikagoa behar bada. Eta badago zinema mota bat, beti gogorak hartzen didana Martin Regmanena, adibidez, Lucia Seles edo Federico Biroj, asko interesatzen zait. Galdetu nahi nizueke, zuek gehiago dakizunez gainonen inguruan, ea beste egile batzuk, edo beste film batzuk, zuei iruditzen zaizkizunak interesgarriak garai hortakoak. Bueno, nik gomendatzen dut Pumak ekoitzi zidan film bat, Martin Saldiren filma, da honenetako aurtekoa, eta Federico Biroj ere gaur etorko da, Arrasateko 7 La Praktikaren proiekziora, eta ni bere lagunan ez, eta bere filmak ere asko gustatzen zaizkit. Arturo a los 30. Bai. Bai, hau da, ematen du, asko dagoela hor. Baina, nire komentario besterik ez da izan, azpimarratzeko hori egon badagoela, eta batzuetan begirada bakarrik alde bakarrekoa dela, baina eskualde batean zerbait gertatzen denean, eta eszenatoki ilunenetan ere oraindik ere maitasuna dago, umorea dago, eta historiak daude, eta ez da tragedia ukatzea, ez da gertatzen ari dena ukatzea, baina baita ere babes antibomban, antibombetan ere badagoela maitasuna, eta beti dagoela egiteko modua edo non. Hemen itxe egin behar dugu prentsa horrekoa, eskerrak filmeko talde osoari, zorionak filmagatik, eta ondo joan dadila gaur arratsaldean proiekzioan. Ondo pasa, gozatu proiekzioarekin, eta eskerrik asko.